gertatu zaizu ba? Horenen auzoko kuskusioen erregina. Nire gurasoak eztabaidatzen ikusi ditut eta txarrena somatzen dut. Benetan, dibortziatuko dira? Neskak, zer gertatzen zaizue? Haiene, harrapatu gaitu, guazen hemendik, ihes egin dezagun. Ainhoaren gurasoak dibortziatuko dira. Irene! Emaia seguturreko bat, mesedez. Orain nire jabiaga lagunduko digu. Nahi duzu honetaz hitz egitea? Bueno... zelako kaka zaharra. Baina ez pasatu hobea bada horrela bi etxe, bi logela, pari gehiago, bi ama, bi aita izango ditu. Gurasoak banatzen direnean seme-alabak ondo egoteko eta eztabaidak ez ikusteko da, eta utzi ozen gaiza esateari. Ainhoa oso larrituta egongo da. Gaur egun honetako egoerak ematen dira eta seme-alabak oso txarto pasatzen dute. Ikaskerak garenez gure laguntza beharko du. Kokoten ondo dago, denok iritzia ematen baina inork ez dio laguntzen. Beno, behintzat zer egiten ari dira. Guk ezin dugu zer egin. Zelako bizitza nirea. Nola? Ezin dugu zer egin? Ainhoa, zer gertatzen zaizu? Ezer, utxirazu bakean. Ainhoa, gertatzen zaizun guztia kontatu ahal didazu. Gainera, ama eta nirekin zerikusia dauka, ezta? Ba, goizean eztabaidatzen ikusi zaituzten eta beno pentsatu dut dibortziatuko zaretela. Ainhoa, badakizu zenbat maite zaituztenan, batzuetan helduen artean kontrako iritziak sortzen dira. Baina horrek ez du esan nahi ama eta biok dibortziatuko garenik. Baina nire lagunen gurasoak dibortziatzen dira eztabaidak izateagatik. Tamalez, hori kasu batzuetan gertatzen da, noriakin zer gertatuko den? Ikusten duzue, emozioek funtzio ezberdinak betetzen ditugu pertsona guztien erabakietan. Galduta sentitzen garenean beti izango ditugu maitea gaituzten pertsonak bidean laguntzeko. Etortzen diren egoerak onak ala txarrak diren.